hartze psikosozial programa bat garatzen nuen psikologa gisa etxeraten, preso eta ieslarien elkartean, ba bueno, errealitate horrek zuzenean eragiten dielako eta zuzenean ere ezagutzen dudalako errealitate hori. Ni psikologa naiz eta jaikide elkarteko koordinatzaile naiz. Nire lanbidea edo nire betebeharra zen koordinatzea, ba presoen osasun asistentziaren inguruko eskaera guztiak. Hori lan hori, ba, bueno, eskaera hori bideratzen nien gure profesionalei, ez? Zeren gure ustez presoek eskubide osoa dute jasotzeko osasun asistentzia integral bat. Jaikiadiko psikologa naiz eta presoak bere eskubideen jabe konfiantzazko norbaitekin eskatzen zutenean tratamendu psikologikoa, nik joaten nintzen tratamendu psikoterapeutiko horiek gartzelan ematera.